harripikatzailea eta lamina. Ezkerreko eskuan martilua, bestean zizela, harripikatzaile bat arkaitzaren puskatzen ari zen. Gero, harri puskakidi bakarriko orga batean kargatu onduan, arginari eramaiten zizkion etxean eraikitzeko. Kiski kaska eta kaska kiski, bortitza zen harripikatzaileak egin behar zuen lana. Zinez dorpea. Harrobi aldian bizi zen lamina bat. Laminak maizen zuten zuen gure gizona hauenkari. Gaixoni, hau lan nekia. Gaixoni, hau bizi gogorra. Behin, urrik aldurik, lamina galdegin zion. Ze egin dezaket zure alde? Zoriontsu ikusi nahi zintuzket. Ene zoriona nahi baldin baduzu, aberatxegin nazazu. Eta hara, gure harripikatzailea, jauregi eder baten jaun eta jabe. Han ez zuen deusen eskasik, denak ziren leun eta garbi. Kristalezko basoak, mirailu gestatuak, besauki zabalak, errikikila altxatu orduko, han zituen seiak eta mutilak bere zerbitzuko. Denak bazituen, bai. Baina kontxo, deus egin gabe, azkenekotz, enoagarri zen, zinez aspergarri. Lamina deitu zuen eta errantzion. Erresumako boteretsuena izan nahi nuke. Laminak kainu bat egin eta hara, gure harripikatzailea emperadore. Eta zer da emperadore baten nahia? Bere erresumaren handitzea. Beraz, sekulako gerlak egin zituen eta denak irabazi. Kasik Europaren erdia bere menpe zeukan. Errege hoiak eta armadetako buruzagiak haren aintzinean belauniko zeuden. Baina botereak ze dakar. Bakartasuna. Emperadoreak ez zuen gehiago adiskiderik, eta bere burua arrund bakarrik sentitzen zuen. Desesperatua zegoen eguerdi batez, begiak zerura altxatu zituen eta eguzkiari begira plantatu zen. Bat-batean, ideia bat ukan zuen, lamina deitu zuen. Eta hara, gure harripikatzailea, eguzki. Eguzki izanez, mundu guzia goratik ikusten zuen. Haren dirdira zela medio, mendiek, haranek eta itsasoek itxura zoragarria zuten. Haren berotasunari esker, loreak irekitzen ziren, fruituak ontzen. Eguzkiak, haurrak eta jende helduak umore onean ezartzen zituen. Hau dena niri esker. Gorani. Nik ditut horiek oromanatzen. Emperadoreak baino indar gehiago badut. Baina halako batean, hodei bat kokatu zen eguzkiaren eta lugaren artean. Eguzkiak galdu zuen bere dirdira. Eta zerua ilundu zen. Kakazaga! Bada beraz eguzkia baino indartsuagorik. Haserrik gorrian laminaren ikustera joan zen. Eta hara, gure harripikatzailea, hodei. Hodeiak bota zituen euriak. Gau eta egun uharrak. Zaparadak erauntxiak baratu gabe. Errekak hantu ziren. Uholdeak gertatu. Jendea ikaran bizi zen. Hodeia, bere sabelaren usten ari zelarik, harkaitz handi bati begira gelditu zen. Harkaitza etzen kantitzen,
etzen itotzen. Gaitzitua, humiliatua, odeiak etzizakeen olakorik onets. Berriz ere lamina otoiztu zuen. Eta hara, gure harri pikatzailea, Arkaitz. Goiz batez, Arkaitzak min xamina oinetan sentitu zuen. Gizon bat ari zitzaion, kiski-kaska. Kaska-kiski, marteilu eta zizelaz. Gero, harri puskak idibakarreko orga batean kargatzen zituen. Arkaitza laminaren gana itzuli zen. Ze nahi duzu oraino, galdegin zion laminak. Ze demontre bilakatu nahi duzu. Gizon hori bezalakoa, mailuz puskatzen ari nau eta. Baina, harri pikatzailea da, erantzion laminak iriz. Beraz, harri pikatzaile izan nahi dut. Gure gizona, aberats, emperadore, eguzki, odei, Arkaitz izan onduan, berriz harri pikatzaile bilakatu zen. Orduan laminak erantzion. Konprenitu duzu bera zer den oberena? Bakoitzak bere bidea egin dezan, beste ez beti jelos izan gabe. Segi dezagun hola, zu harri pikatzaile eta ni lamina. Istorio hau kontatu dizuegu, guri handedek kontatu moduan. Hala izan, ala ez izan, zuen bihotzak entzun dezan.